Carmelo Ballesta izango da hitzaldi sorta honetan bigarren ekarpen ekarriko diguna, Arrigorriagarra taldekidea. Orduan, bueno, etxe barruan egitea be are, ez? Goxoago, ba badagoelako ba taldian ekarpenak egiteko ba gaitasunak eta hola, ba bueno, ba intimitate hori ere badaukagu gaurkoan, inor kanpoko inor barik. Eta bueno, ba gaia da euskara lan munduan ba aukerak eta korapiloak, ordu erdi txo edo hori ja, bueno, zuk esango duzu denpora amendatara nadatu barriro. Ba ordu erdi txo inguru, ba zuk ekartzen dozuna, azaldu, eta gero ba beste ordu erdi solasaldirako eta bueno, ba enpresa munduan inguruan atzea, ba hortik zako zela, ezta, zure ibilbide profesionala, automobilgintza, nazioartean, aholkulari, baina ja urtetxo batzu dira, ba euskalgintzan, euskaltzale moduan, ba zera sartu, ezta, apur bat ba jakinminez eta ba ikasi eta bueno, une honetan dakidanagatik euskara enpresa moduan txertatzeko hainbat lan egiten ari zara, baina bueno, pues ja goi mailako aholkulari horretan ere, ezta? Eta bueno, ba nik eta Pagoneko zuzendaritza batzordekide lan aldetik ba badakit nola lan egiten duzun, zenbat ikerlan, ez, aztertzen dituzun zure ekarteko eta bueno, ba badakit kalitatezko lan bat ekarriko digula gaurkoan. Ba bueno, eskerrik asko eta zurea da hitza. Bueno, eskerrik asko zuei, hemen parte hartzeagaitik. Arrisku bat daukat, eta da, ni gai honetan oso sartuta nago, eta pasionatzen naz, eta gainera pentsatzen dut, ba, mundu guztia dagoela horra. Orduan, ikusten baduzue lusatzen nahi zela, edo zeu zer ez dala oso argi geratzen, eta ba, moztu edo esan. Bueno, hasiko naz orduan, ni PowerPointero naz, eta hemen daukat PowerPointa. Ikusten duzue pantalla? Bai. Ba, ados. Ba, bueno, jasonek izan duena, ez? Carmelo, barkatu gauzatxo bat. Hasi aurkezpena presentazioa eta horrela handiagoa ikusiko da. Nik ikusten du nahiko txiki. Ah, ba, horrela nenbilen, baina agian egin behar dut? Presentazioa edo aurkezpena hasi. Bai, bai, horrela egin dut, stop share, momentu bat, agian ordena izan behar da lehenengo hasi. Baina ordena ezin dut klikatu. Ja, berriro saiatuko naiz. Hori da, igual hori egin ezkero ez gaituzu ikusten. Ja, ez, hori egin dut eta jarri dut diaporama bezala. Hor behian dakazu, ba, hor pantailaren eskumaldean behian. Belago eskumaldean hor dakazu... Horre, ez dakit nola deitu. Goien ere goten da, kaixo, presentazion. Bai, bai, ez. Ez tozue horrela ikusten, nik ikusten dut diaporama moduen, aurkezpena moduen, pantai osoan. Akuk ez. Ez. Bueno, bestela lasai, zure aurkezpena da importantea, zu tranquil, jarraitu. Bai, ez dakit... Bueno, ikusiko dugu, espaduzu ikusten saiatuko naz berriro, baina nik pantalla osoan jarrita daukat, aurkezpen baten moduan, eta eman diot share screen, eta... A ber... Lasai. Aurrera, lasai. Bai, nik ondo ikusten dute, bai. Bai, bueno, ba, aurrera. Orden... Segundo bat. Hori jasanek esan dagoena, ez da, lan munduari buruz hitz egingo dut, ikusten duzue lan mundua oso anitza da? Bai. Bai, bueno, orduan, bueno, danok dakigun kontzeptu bat, ez, baina lan mundua, bueno, modu askotan zailkatu daiteke, baina zailkapen bat da publikoa eta pribatua, ez? Eta gero, ba, sektore bakoitzean edo neurriaren arabera, ez? Mikroenpresetatik hasi eta enpresa handietara heldu arte, ez? Ba, mikroenpresak txikiak, ertainak eta handiak. Orden, jasonek esan dauen moduan, nire eskarmentua dator enpresa pribatutik,
eta enpresa ertain eta handietatik. Eta orduen, egin ditudan ikerketak hortik doaz. Eta kokatu ditut orain artean EAEko testu inguruan. Amaieran egingo dut saltu, aipatuko dut sektore publikoa eta aipatuko dugu EAE ez diren beste lurraldeetako egoera. Baina ikusiko duzue hortik enfokatu dudala aurkezpena. Orden azken urteotan ba hori, ez, pare bat ikerketa egin ditut ba hizkuntzak eta enpresa mundua batez be Europa mailan. Bueno, zein da egin nahi dudan ekarpena? Ba, beste perspektiba bat ekartea taldera. Horre ikusten duzue ba mutila eta neska eta ardian zenbaki bat, ez? Eta batek ikus dezake hor 6 eta besteak ikus dezake 9. Guk ikusi dugun 6 da guretzat garrantzitsua dela enpresek parte hartzea euskararen biziberritzean. Hori oso argi daukagu, ez? Baina galdetu behar da haiek zer ikusten duten garrantzitsu, zein da haien perspektiba, enpresena, ez? Eta hortik saiatuko naiz ekarpena egiten. Orduan egingo dugu ba hori beste lekuan jartzeko alegina. Eta hasiko naz Kotter, John Kotterri lapurtutako ideia batekin, ez? Kotter da enpresa munduan erreferente bat eraldaketa prozesuetan. Harvardeko irakaslea, aholkularia eta bueno, oso goi mailako enpresa eta gobernuekin aritu da lanean. Eta berak dio eraldaketa prozesu batean bi gauza bereiztu behar direla, ez? Alde batetik leadership, gidaritza edo lidergoa, eta beste alde batetik management edo kudeaketa, ez? Eta esaten du lehen urratzetan gakoa leadership dala. Lehen urratzetan lidergo hori, gidaritza hori egon behar dala oso presente, eta hiru urratz eman behar direla ezin bestean. Lidergo horrek garatu behar du bizio bat eta garatu behar du diskurtso bat aldatzeko premia azalarazteko. Norantz doa enpresa eta zergaitik gertatu behar dan aldaketa hori, ez? Eta osatu behar du koalizio bat, aldaketa horren alde dagoen koalizio bat. Hori enpresetan barne prozesu bezala ulertzen da, egin daiteke elkarlanean interes taldekin eta stakeholderrekin, baina barne prozesu bat da. Eta honek ja ba lehen ideia sortzen dit buruan, ez? Gurera etorrita ba ze baldintza eman beharko litzateken enpresa munduan jauzi bat emateko, ez? Eta da gure prozesua jauzi hori enpresen epeluzeko asmo eta bizioekin lotuta egotea. Eurek eurena sentitzea eta hor jarri dut enpresaren lidergoa dala lotura horren egile nagusia. Enpresaren lidergoak ez badu horrekin bat egiten eta ez badu hori sustatzen, oso zaila da edo Kotterren hitzetan ezinezkoa da aldaketa hori, eraldaketa hori enpresan gertatzea. Orduan, eurek dire aktore nagusia eta aipatu dugu aurretik ba zentralitatea eta alboan geratzea eta hori dana, ba prozesu horretan zentralitatea enpresan bertan dago, enpresa horren lidergoan, ez? Lidergoa esaten duanean izan daiteke zuzendaritza, baina izan daiteke enpresako beste eragile batzuena be bai, ez? Eta orduan diskurtzoa eta argudioak eta garatu behar dira enpresen ikuspegitik eta haien hizkeran. Emoldatu behar dugu diskurtza eta argudioak ba mundu horretara, ez? Horretan hausnartuta edo ba pentsatu dut lehen suposizio bat edo ez dakit askotan aipatzen dugun aurreiritzi bat kuestionatu beharko genukela, ez? Hor jarri dut bueno, esaldi bat edo, baina enpresa ikusten da askotan enpresa mundua edo lan mundua horma bezala. Eta argudioa da ba gazteak euskaldundu ditugula eta hoien gazte horiek doaz lanpostura eta lanpostuan ezin dute euskera erabili, ez? Hortan kontzeptu edo historia horretan
dau gu versus haiek. Guk lortu dugu euskalduntzea eta haiek aurka daude. Haiek dira erdeldunak, haiek aldatu behar dira, ezta? Bueno, alde batetik ikusten dut suposizioa aldatu beharra, ba datuek ez dutelako hori esaten. Azken, bueno, azkenean ez, uste dut, azken inkesta soziolinguistikoa laster aterako dala edo zera, baina, bueno, 2016an ikusi izan, ba, erabilerarik altuena lankideekin egiten zala, euskararen erabilerarik altuena, ez? Lagunekin edo beste leku batzuetan, baino gehiago, ez da? Bueno, sartu barik hor zenbaki konkretuetan, argi dagoena da hor ez dala horma kontzeptu hori irudikatzen zenbakietan, ez? Orduen, ba, horrek ja ideia bat piztu dit buruan, ez? Bueno, bigarren, enpresa mundutik datorren bigarren kontzeptua da, hizkuntzen kudeaketa garrantzitsua dela enpresen etorkizunerako, lehiakortasunerako, ez? Erraz uler daiteke hori, enpresen ekosistema gero eta eleanitzagoa da, askotan aipatzen dugu globalizazioa, teknologien garapena, migrazioek, eso, faktore guzti horiek egiten dute bat, testu inguru elean itzagoan egotea enpresak, ez? Baina horrez gain gu Europar Batasunean gaude, eta Europar Batasunak estrategia ekonomiko argi bat dauka, ez? Merkatu bakarra, eta erraialdien arteko ekonomia trukeak, ez? Eta hori testu inguru are eta anitzagoa sortzen du, ez? Eta Europar Batasunak badu hizkuntza politika bat, ez naz hemen sartuko ze horrek luze direngo zuen ez, baina oinarrian dago eleaniztasunaren sustapena. Europar Batasuneko logoa da United in Diversity, hau da, aniztasunak batzen gaitu, edo lango zerbait, ez? Ordan, horrek guztiak egiten dau, ba hori, enpresen testu ingurua oso eleanitza izatea. Baina horrez gain badaude Europar Batasuneko ikerketak, ELAN, CELAN, PIMLICO, ez? Ba oso esanguratsuak joan den hamarkadan egindakoak, eta ikerketa horiek oso argi erakusten dute gaur eguneko testu ingurungoan bere biziko garrantzia duela hainbat hizkuntzatan eta kulturatan jarduteko gaitasunak, enpresetan, enpresen errendimenduan, eta lotura zuzena dauela enpresaren funtzionamendu eta lehiakortasunaren artean, ez da? Hizkuntzen kudeaketak lehiakortasunean dauka eragina. Nik hau ilustratzeko edo, ba, askotan erabiltzen ditut multinazionalen adibideak, ez? Bata da Bosch, ezagutuko duzue, ez? Ba, beste gauza batzuen artean, Bosch automobilgintzan da munduko hornitzailerik handiena. Eta webunean sartzen bazarete, ba, hor daukazue zuen kontinentea aukeratzeko ba hori, aukera ez, eta horren barruan herrialdea. Eta herrialde bakoitzean agertzen dira hizkuntza ofizial guztiak gehi ingelesa. Ez? Hona ekarri dut esate baterako Belgikako kasua, alemana ez dute jartzen, alemana bestela be badagoelako, baina hor jartzen dute I want to read the page in English, ez da gizela nahoskatzen da hori nederlanderaz, eta frantsesez ere bai, ez? Eta bakoitzak aukeratzen du hizkuntza. Orduan beti galdetzen dut, ez? Hizkuntzaren kudeaketa garrantzitsua ez balitz, zergaitik hartzen du Bosek honango lana, ez? Bueno, hori baino adibide agian esanguratsua da Google. Googlek oraindela hilabete gutxi esan dau bere aplikazioak eta 1000 hizkuntzatan garatu nahi dituela, ez? Hor izugarrizko apostua egin du eta badakizue, ba egunero erabiltzen ditugun Googleko tresnak euskeraz, ez? Pentsatzen baduzue, ba, Google da IBEX guztia baino handiagoa ekonomikoki, akziodunak ez dira euskaldunak, bezeroak euskaldunak oso gutxi dira, langileak euskaldunak ez dakitia dauden, Googleen barruan, egongo dira, baten bat egongo da, ez da. Baina esan gure dut beste arrazoi batzuk dauzela, ba, euskera hizkuntzen aukeren artean izateko, ez? Eta hori da, enpresari komeni zaiola. Orduan, hori burua sartu behar dugu, ba, multinazionalek hori nahiko argi daukatela. Bueno, orduan, hemen bigarren baldintza bat etortzen zait burura, ez? Eta da, gure jauzia, enpresen hizkuntz kudeaketaren estrategian txertatzea. Enpresek hizkuntz kudeaketari garrantzia ematen diote. Orduan, lortoko bagenu
euskera hizkuntz kudeaketa horren barruan kokatzea, ba horrek argitu egiten du bidea, ez, edo erraztu bidea. Eta hori egiteko onartu behar dugu enpresa munduan hizkuntz aniztasuna dagoela eta funtzioen banaketa bat egon behar dala. Hizkuntza bakoitza erabiliko da funtzio batzuetarako. Ez, nazioartean jarduteko erabiliko da hizkuntza bat, tokiko pertsonekin beste bat eta agian beste bezero batekin beste bat, ezta? Orduan, hizkuntza aniztasuna eta funtzioen banaketa oso garrantzitsua da eta enpresa irizpideak erabiltzea funtzio banaketa horretan. Eta ikusiko dugu hor zelan euskerak bere tokia daukan, ez? Bueno, holan labur kontatzeko zein dan enpresa askoren ikuspegia, enpresentzat hizkuntzak baliabideak dira eta baliotsuak dira baldin eta enpresen helburuak lortzeko eragina badute edo balio badute, ez? Bestela ez. Hizkuntzaren kudeaketan oso kontuan hartzen dira stakeholder edo interes taldeak. Bezeroek zer nahi duten, akziodunek zer nahi duten, langileek zer nahi duten, instituzio publikoek edo aginte politikoak zer nahi duen, hornitzaileak, kolaboratzaileak eta abar, ez? Eta hori kudeaketan oso garrantzitsua da. Gero, normalean egoten da lingua franka bat. Enpresak onartzen dau, korporazioaren funtzionamenduan behar dela hizkuntza bat elkar ulertzeko. Eta hori askotan gero ikusiko dugunez, ingelesa izaten da, ez? Eta gero, enpresak uste du eta horrela da, erabakiak hartzeko autonomia handia daukala. Eta ezaugarri soziolinguistiko propioak. Hori ikusiko dugu zelan, bi baieztapen horiek egiazkoak diren, ez? Edo, euren pertsepzioa zuzendoa. Bueno, zertan gauzatzen da hori, ez? Gauzako koreto ez dara joan da. Kanpo harremanetan, bezeroen arloan, bezeroak hautatzen duen hizkuntza lehenesten da. Izan hori nazioarteko hizkuntza bat edo izan tokiko hizkuntza bat. Eta hori eskaintzeko aukera ez dagoenean, orduan erabiltzen da lingua franka bat. Ez? Baskotan ingelesa edo beste hizkuntza bat. Bueno, hori ilustratzeko edo ekarri ditut hemen hiru esaldi edo hiru argudio, ezta? Bata baia askotan erabilidad eta ezagutuko duzue, da Willy Brandt Alemaniako kantziler ohiaren esaldi bat eta berak esan zuen lehenengo ingelesez eta gero alemanara pasatuta, "If I am selling to you, I speak your language. If I am buying, dann müssen Sie Deutsch sprechen." Ez? Gurera ekarrita izango zen, si yo te vendo a ti, hablo tu idioma, pero si yo compro, euskeraz hitz egin beharko duzu. Zta? Horrelako esaldi bat. Horrek markatzen dau, ekonomia munduan dauen arau edo hori, ezta? Bigarrena da, Europar Batasuneko Pimliko txostenean agertzen den esaldi bat, ez? Eta hor, ingelesez jarri dut, baina gitxi gora bera dinona da, kontratuak lortzeko, oso garrantzitsua dela bezeroaren tokiko hizkuntzan hitz egitea edo erabiltzea, ezta? Eta esaten du, izan hori Europako hizkuntza indartzu bat edo mundu mailako hizkuntza indartzu bat ingelesa, txinera edo espainera bezala, edo izan hori tokiko hizkuntza bat, katalana edo euskera bezala. Ez? Hori Europar Batasuneko txostenen ondorien artean agertzen den esaldi bat da, ez? Eta hirugarrena da, hemen Jaurlaritzak eginiko egot ikerketan agertzen zen datua, ez da. Biztanleen 80%-ak guztiz edo nahikoa ados zegoen esaldi honekin, ez? Saltoki enpresa eta administrazioan, bezeroen nahia errespetatu beharko litzateke euskera zein gaztelaniaz hartatuak izateko. Ez? Hori EAEko datua da, ez? Bueno, orduan, bezeroen alorrean gauzak nahiko argi daude, bai enpresaren ikuspuntutik eta bai behintzat EAEko nahiaren ikuspuntutik. Eta hortik, aipatu daiteke hirugarren baldintza bat, ez? Produktu eta zerbitzuak euskeraz eskatzea, jarri dotu. Ze hor, bezeroak dauka ahalmena, eta oso garrantzitsua da nahi hori, autu hori, esplizitua izatea, ez? Orduen, horrek karri beharko luke Euskaldunok bezero asertiboak
izatea, bezeroaz artiguen rola jokatzea, ez? Eta argudioak, enpresen munduko argudioak erabil daitezke, ez? Ni bezeroanaz, hori da niri gustatuko litzaidakena gauza zara hori eskaintzeko edo ez. Eta espada hori eskaintzeko gauza, ba horrek esan nahi du, enpresa horren kalitateak arazo bat daukala, ez da. Gero, hor jarri dut beste gauza garrantzitsu bat. Erakunde publikoak dire bezero oso oso garrantzitsuak. Erakunde publikoek azpi kontratatzen dute eta erosten dute ba, kopuru oso handiak, ez? Eta eurek ere produktu eta zerbitzuak euskeraz eskatuzkero, ba, orduen bezeroen indarrori askozaz ere handiagoa izango ditzate. Ez? Bueno, orduan, ikusi dugu bezeroen ikuspuntua, agente politikoa, legedia, ez? Europan legediak zehazten du ze hizkuntzatan tratatu behar dan bezeroa eta zehazten du ze hizkuntzatan izan behar den harremana entitate publikoekin. Hori gertatzen da ia herrialde guztietan. Badago kontsumitzaileen lege bat eta horrek markatzen du bezeroak nolako eskubideak dituen eta badago zehaztuta entitate publikoekin ze hizkuntza erabili behar da. Baina beste harreman guztiak, esate baterako enpresa barruko harremanak edo negozioen artean dauzenak, horrek ez dira arautzen. Are gehiago, esango nuke, ezin direla arautu, salbuespenak salbuespen, ez? Eta hor badauz, ba, Poloniako kasua esate baterako saiatu zen hori arautzen, eta Europar Batasunak atzera botazion, ba, horrek merkatu librearen aurka egiten zuelako eta abar, ez? Orduan, buruan izan behar dugu, ba hori, ez? Business to customer esaten dena kontsumitzailearekiko harremana arautzen dela eta entitate publikoekin dauen harremana ere bai, ez? Bueno, gurean nola gaude horretan? EAen badago hori, ez? Dekretu bat kontsumitzaileen hizkuntza eskubideak zehazten dituena. Eta 2015ean Jaurlaritzak egin zuen ikerketa bat ikusteko dekretu horren betetzen maila, ez? Entzunga izango duzue, ba, enpresen 122ak bakarrik betetzen duela dekretua. 178ak ez du dekretu hori betetzen, ez? Orduan, hemen ager daiteke beste baldintza garrantzitsu bat. Eta da, kontsumitzaileak babesten dituzten lege eta arauak betetzea, ez? Eta hor jarri dut, eta betearaztea, ez? Europar Batasuneko markoan. Hori ez dugu zertan justifikatu behar, gure kontu bat izango balitz bezala, hori da kontu orokor bat Europan, ez? Eta ez da onargarria enpresek arautegia ez betetzea, ez? Orduan, horrek ekarriko luke produktu eta zerbitzuak euskeraz ere eskaintzea, pentsat, enpresa askotan, eta berriro entitate publikoak datoz horra, ez da, ze entitate publikoen jokabidea eredugarria izan beharko litzateke, ba, hizkuntza eskubideen errespetuan eta babesean, ez? Jarraitzen duzu edo hemen apuruek bakarrik sentitzen az? Bai, ondo. Bueno, urrengo... Bueno, ez dakit, arloa edo da barne komunikazioa. Barne komunikazioa oso sistema konplexua da enpresetan. Eta kasu askotan, batera bizi dira lingua franka bat, enpresa barruan korporazioan elkarrekin ulertzeko eta komunikatzeko erabiltzen den hizkuntza bat, tokiko hizkuntzekin eta atzerriko beste hizkuntza batzuekin. Hori erraz irudikatu dezakezu, ez, enpresa askotan. Bueno, lingua frankari buruz esan behar da gehienetan ingelesa latala de facto, Europar Batasunean eta munduan gehien erabiltzen den lingua franka, eta horren arrazoi nagusiak hiru dira. Lehenengoa, praktikoa, gehien ikasten eta ezagutzen den bigarren hizkuntza da, hori hemen, Europan eta mundu mailan, ez? Ba, esate baterako hemen pentsatzen baduzue, beste aukera bat, zer izango zen, ez, frantzesa, alemana, frantzesa edo alemanaren ezagutza mailak askozaz ere, txikiagoak dire, ingelesarekin alderatuta, ez da? Bigarrena da, oso onartuta dauela. Europar Batasunean egin diren ikestetan, 160ak esaten zuen ados zegoela,
ingelesa hartzearekin, ez da? Lingua franca bezala edo europearrak gure artean elkarren ulertzeko hizkuntza bezala. Eta hirugarren aspektua, eta hor gehiago sartuko naz, da neutralagoa dala, edo neutralagotzat hartzen dala. Eta horren arrazoia da, Europar Batasunean, ba, ia 150ek ingelesa itzegin albadu ere, bakarrik 100ko bata dala jatorriko hiztuna. Hau da, ingelesez egiten dugunean, kasurik normalenean, da gure bigarren hizkuntza edo hirugarren hizkuntza, ez da gure lehen hizkuntza, ez? Orduan, hori ulertzen da jokabide neutralago moduan, ez da, norberaren hizkuntza erabiltzea baino. Baina izan behar da, ba, enpresetako soluzioak ez direla ele bakarra. Elean istasunak funtzionatzen du enpresetan, alde batetik pertsona askok ez dute ingelesa komunikatzeko gaitasunik, eta beste alde batetik, egoera askotan ez da hizkuntzarik egokiena. Lehen ikusi dugu, ez da, bezeroak markatzen du hizkuntza kasu batzuetan, ez? Legediak markatzen du hizkuntza beste kasu batzuetan, ez? Orduan, ez da beti hizkuntzarik zeraren. Orduan, ulertu behar dugu, testu inguru eleanitz batean, ingelesa erabiltzen dela lingua franca funtzioan. Eta hemen, neutraltasunaren kontuan sakondu nahi nuke adibide bat, bueno, aipatuta edo, ez da? Batu ziren Finlandiako eta Suediako bi banku, Merita Nordbanken Group sortzeko, eta elkartu zirenean, ba, buelta larregi emon gabe, erabaki zuten Suediera aukeratzea lingua franca bezala. Eta argudioa zan, bueno, hau ez da oso garrantzitsua, arrazoi pragmatikoak, Finlandian Suediera ofiziala da, baita, ez da? Eta orduan Suediera aukeratzen dugu. Ba, hortik sortu ziren arazo asko enpresan, Finlandiarrek ba, erresistentzia jarri zuten, eta izkanbila konfrontazioa, jentea belanetik joan zan, eta kontua zan, eurek interpretatzen zutela, Suediarra jartzea, hizkuntza korporatibo bezala, Suediarren nagusitasuna markatzen zuela. Hor ez zegoela parekotasunik, ez? Eta pentsatzen zuten bazegoela beste aukera bat berdinzaleagoa, eskura, eta zan ingelesa erabiltzea, lingua franca bezala. Eta are gehiago ingelesari abentai argiak ikusten zizkioten finantza merkatuetan, ez? Munduko finantza hizkuntza da, eta orduen erabilgarriagoa nazioartean. Eta zer gertatu zen, ba, hiru urte geroago multinazional horrek aldatu zuela korporazioko lingua franca. Gero gainera erosi zuten Danimarkako banketxe bat, eta orden ingelesak gero eta zentzu gehiago hartu zuen, ezta? Baina, bueno, niretzat emetik ikas genezakena da, lingua franca aukeratzen danean, botere harremanei eragiten zaila. Eta hierarkiak ezar daitezkela. Kasu honetan, Finlandiarrek interpretatu zuten hierarkia horretan Suediarren menpe, zirela, Suediarren azpian. Eta hori ez zuten onartu, ez. Eta hori ekarri nahiko nuke gurera, zeren enpresetan, bueno, hemen jarri dut egoera bat, ez. Ba, elkartzen dira horri ikusten duzun gizona eta neska, eta neskak esaten dut bilera laster hasiko da, eta gizonak erakusten, erantzuten dutzo, habla mejor en español que no domino el euskera. Ez? Demagun, kasu horretan, gazteleraz jarraitzen duela elkarrizketa hori, ez, horrek, ez da? Ba, orduen, hau, hor, aukeratzen dana ez da lingua franca bat. Lingua franca bat da norberaren lehen hizkuntza, ez da hizkuntza bat. Ez da nirea, ez da zurea, aukeratzen dugu hirugarren bat elkarru lortzen. Kasu honetan, aukeratzen da hiztun baten lehen hizkuntza. Eta jartzen da hizkuntza bat bestearen gainetik. Hor, ulertzen da, gaztelania dagoela euskeraren gainetik. Elkar ulertzeko balio du besteak ez, ez da. Bueno, niretzat jokabide hori oso arriskutsua da. Badakit hasieran Fagorrek, lehenengo fabrikak zabaldu zituenean Polonian edo ez dakit non, gaztelera erabiltzen zuela. Eta uste dut, bueno, jokabide hori hori oso arriskutsua dela, zergaitik, ba, gurean, gaztelania, edo iparraldean frantsesa,
hizkuntza ordezkatzaileak direlako, ezta? Batzuetan entzun da suposizioa, ba, ingelesaren arriskua, hizkuntza ordezkatzen ari da, hori evidentea da mundu mailan, ezta? Baina gurean errealitatea beste bat da, eta jarri dotzu etor taula bat, eta da sare sozialetan EAen gure gazteek ze hizkuntza erabiltzen duten. Eta oso esanguratsua da, ez? Begiratzen baduzue adin taldeak, zeinbat eta gazteago, gaztelania gehiago. Gaztelaniaren erabilera 185 da, eta ingelesarena 2.7-koa. Ez? Orden, argi izan behar dugu, diskurtzoak diskurtzo zein dan gure errealitate soziolinguistikoa, eta nik uste dut gure kasuan, ingelesa askoz ez neutralagoa dela gaztelania baino lingua franca funtzioa. Orduan, hortik, ba, lehen aipatu dugu, ez, bigarren baldintzan esan dugu, hizkuntzen kudeaketan txertatzea gure jauzia, ez? Eta horretarako, anistasuna onartzea eta funtzioen banaketa egitea, ez? Eta hor, ba, markatu dut gorrian, oso kontu zibili behar dela, hizkuntzen ordezkapena eta hierarkizazioa saiesteko. Irizpide horrek finkatzen direnean, ba, bide horretatik ez jotzeko, ez? Bueno, eta azken baldintza bat, da ulermenarena. Europako ikerketetan agertzen dira hizkuntza kudeak eta egokia egiten ez den kasuetan, bi arrazoi nagusiak dire lehenengoa estrategiarik ez izatea, eta bigarrena langileen hizkuntz gaitasuna. Orden, hizkuntz gaitasuna ba, askotan atara da gure elkarrizketetan, eta argi dago ba, egoera ideala edo beharko genuken baldintza dela, ba, mundu guztiak euskerak ulertzeko eta erabiltzeko gaitasuna bermatzea da munduan, ezta? Bueno, hor jarri dut B2 maila, eta niretzat, bestakit ez, hau alde batetik batzutan maksimalistak gara, ez? Eta nahi dugu mundu guztiak izatea kriston maila euskeraz, eta bat, baina hori ez da gertatzen ingeles ez, enpresa munduan. Enpresa munduan ingelesan maila da, hori, ba, nik esango nuke, B2 motako maila bat, ez? Komunikatzen duzu ondo, ulertzen duzu ondo, baina ez ara horretan izugarrizko ez dakit, ez? Aditua, ez? Eta ba, maila hori bermatu beharko litzatekela, eta horretarako behar ditugu elementu guztiak, ez? Hor jarri dut hezkuntza, unibertsitatea, lanbide heziketa, helduen euskalduntzea, enpresetako formazioa ere bai, ez? Baina idealizazio hutsa da pentsatzea enpresek bere gain hartuko dutela lan hori osoan, ezta? Pentsatzen baduzue zeinbet kostatzen den hizkuntza bat ikastea, ba B2 mailara heldu arte, ba pare bat urte behintzat ba nahiko fuerte emonda, ez? Eta pare bat urteko soldata, pertsona bat liberatuta horretarako eta eremu publikoan ba bai ikus daiteke, baina enpresa pribatuetan hori oso zaila izango da, ez? Orduan hori izango da beste baliabide bat, osagarria, baina pentsatu behar da hezkuntzak, unibertsitateak, lanbideziketak, helduen euskalduntzeak bermatu beharko lukela enpresetara doazen langile berriek euskera gaitasuna izatea, ez? Eta gero behar da ba kontuan hartzea euskera lanpostu berrietarako hizkuntza eskakizunetan. Hori enpresaren logikan etorriko da, enpresak garrantzia ematen badio hizkuntza horri, ez? Ba, stakeholderren eraginez. Bueno, aipatu nahi dizuet Markatu? 5 minutuak hau. Bale, ederto. Gutxi gora bera, bai. Bai, ederto, bai. Bueno, ba, pasaren urtean ezagutuen enpresa bat, da Mondragon Assembly, ez? Makinak egiten ditu enpresa mundurako. Eta aipatu nahi dut hau, zeren batzuetan pentsatzen da aurreko estrategiarekin euskerak leku gitxi dekola enpresa. Anistasunaren barruan eta funtzioen banaketan eta bar, ezta? Bueno, ba, Fagor Assemblyk eren bat dauka Euskal Herrian, merkatuaren eren bat eta langileen eren bat, eta bi eren atzerrian ditu. Bai merkatuan, salmentetan, bai langile kopuruan, ez? Badituzte enpresak ba, Alemanian, Txinan, Mexiko, hainbat, Frantzian, hainbat herrialdetan, ez? Orden, buruan izan behar dugu hori, erena dutela hemen.
Hala eta guztiz ere, Aretxabaletan, elebitasun maila 187 da, ulermen maila ia 100a, eta ahozko erabilera emunek neurtuta, kale neurketak egiten direnez, ez? Ba, kanpotik neurtuta, 163a, ez? Bueno, kriston zenbakiak dira. 163ko erabilera hori, ez dakit ze ere mutan topatzen dugun, ez? Gizartean. Eta enpresa munduan, eta kontuan izan da eurek duten nazioarteko kontestuan, ba, kriston zenbakia da, ez? Orduan, honek esate baterako lortu dute hizkuntz aniztasuna babestea, funtzioen banaketa bat egitea, ingelesa erabiltzen dute nagusiki lingua franca moduan, kasu batzuetan beste hizkuntza batzuk, Mexikorekin ba, erabiltzen dute gaztelera askotan, ez? Baina txertatu dute hor, enpresaren estrategia horretan euskeraren sustapena. Eta orduan, Aretxabaletan egoera hori dago. Euskera erabiltzen da Alemanian, ba noski ez. Baina lortu dute hori kombinaketa hori egitea, ez? Honek esan nahi du, ba nahiko urrun heldu daitekeela estrategia hauekin eta ia amaitzeko, ba esango dizuet bezeroen kontua aipatzen dugunean bakarrik, ba hori, ez, buruan izaten dugu ez dakit, eroski eta ordaintzera goazenean gurekin duten ez dakit, hizkuntza harremana, ez da? Baina hori askoz urrunago doa, ez? Imagina dezagun aurretik esaniko baldintza horiek beteko liratekela eta orduan tailer batera goazela, ez? Toyotaren tailerrera eta orduan zerbitzu euskeraz eskatzen dugu. Orduan horrek esan nahi du handagoen teknikariak euskeraz egingo lukela. Euskera gaitasuna izan beharko lukela. Euren barne prozeduretan ba hori garatuta egon beharko litzatekela, ez? Gauza bera gimnasio batean edo dentistaren gana guazenean, ez? Edo jaurlaritzak, aholkularitza enpresa bat azpikontratatzen duenean, ez? Eskatuko balu zerbitzu hori euskeraz ekartea. Orduan, hemen ikusten da, elementu baten aldaketak nolako eragina izan dezakeen erabileran, ez? Eta aldaketa hori, ba hori, handia izan daiteke. Orduan, ja, hau dazkena amaitzeko, ba ona ekarri ditut, aipatu ditudan bost baldintza nagusiak. Lehenengoa, ba, gure jauzia enpresen epeluzeko asmoa eta bizioekin lotuta egotea, eta hor jarri dut lidergoa bidelagun, izan beharrean horma edo arerioa edo ez dakit zer bidelagun hartzea, ez da. Bigarrena jarri dudana da, hizkuntz kudeaketan txertatzea euskeraren sustapena, eta hor dau aniztasunaren eta funtzio banaketaren hori, onarpen hori eta erabilera hori. Hirugarrena produktu eta zerbitzuak euskeraz eskatzea eta hor egongo zen bezero asertiboaren kontzeptua, ez? Ba, bere nahia adierazten duen bezeroarena. Laugarrena marko legala, kontsumitzaileak babesten dituzten lege eta arauak betetzea eta bosgarrena gaitasunaren unibertsalizazioa, ez edo ulermenaren unibertsalizazioa, hori, euskara erabiltzeko langileen gaitasuna bermatzea. Eta esan dotzuet, ez, enpresa pribatuetik aritu naz, baina publikora saltu egitean, ba, pentsa dut oso oso antzekoa dala kontua, ez, agian lehenengoan lidergoa aipatzen dugunean, ba, beste lidergo bat dago. Entitate publikoetan lidergo gehiago da politikoa, eta lidergo politikoak markatzen ditu askotan hor dauzen arauak eta abar, ez? Baina kontzeptua, bueno, antzekoa da. Aniztasuna eta funtzioen banaketa gurean be ekidin ezinak dira, ez? Gaztelera eta euskera ditugu hizkuntza ofizial bezala EAen, eta beste lurralde batzuetan hori bez, ez? Bezero asertiboena berdin-berdin funtzionatzen du hor, universalizazioaren abe bai, eta marko legalaren abe bai. Zailtasuna handiagoak ditut, iparraldea bezalako lurralde batera saltu egiteko, edo Nafarroako eremu batzuetara, ez da? Ze hor, ez dago marko legali, eta horrek kriston eragina dauka, bai lidergoa bidelagun izateko orduan, bai funtzioen banaketan, bai gaitasunaren universalizazioan, ez? Orduan, uste dut hor badagoela faktore bat oso ezberdina dela eta kriston eragina daukana lan munduan, ez?
Bueno, eta horrein jo, heldunaz, hori da kontatu nahi nizuena.